ikuste genuen naroa entrenatzen hemen Jonkarlarekin, bera bakarrik, eskuz bien arten eta benetan polita zen ikustea. Bestalde batetikan Arrasatearrak hain talde txikia izan da eta hain herri txikia izan da, pentsatu dezakegu 3 atleta internazional entrenatu ditula Jonathanek, beraz oso lan ikaragarria egin duan. Osasuntsua zen Pertiga Gipuzkoan, baina ikusten genuen azpitikan ez egoela ezer. Hitz egin genuenean naroan entrenatzailearekin, utzi behar zuen berak ere esan zigun baietz, utziko zula. Eta keskatuta gauden Jonathan ere, familia, lana, atletak ezin zuen gehiago. Pentsatu 10 urtetan desagertzen dela Pertiga Gipuzkoan, hain ondo gaudela momentu honetan. Eta esan genuen pentsatu behar dugu zerbait. Eta hutsune hori ikusita sortu zuen Gipuzkoako Atletismo Federazioak Pertika Eskola. Aitor Garro izan da sustatzaileetako bat. Ze behar da hau ateratzeko aurrera. Instalazio bat, instalazio hau da pasada bat. Gero behar genuen entrenatzaile on bat, eta hori bazegon Gipuzkoan. Gero bestaldetik behar ziren ere Pertigak. Eta Pertikak lortzeko Naroa Agirrerengana jo zuten. Begira zuek Pertiga asko dituzue, eta zer dingo duzue Pertiga horiekin. Beraiek aukera zuten saltzeko edo, baina esan ziguten begira. Pertiga guri eman dizkigute, guri lagundu digute eta guk ere lagundu nahi dugu. Bakarrik eskatzen duguna da seriotasunak. 20 Pertiga edo eman zizkigun, erabiltzen ditugu, eta oso polita da eta eskertzen dugu naroari. Eta horrela kateak ez duetenik, garai batean Naroa Agirreri oldarra ematen zioten Pertika berberek ematen diete orain zeruetara jauzi egiteko aupada atzetik datozen gaztei. Hauek Naroa Agirrek ibili zituen, beak Espainiko rekorra intzunen eta Olimpiar jokotata juntzanen, eta guain guri utzi dizkigu. Bueno, gazteek, gaur teknikako entrenamendu bat ingo dugu, hasieran beroketa simple bat ingo dugu, gero ariketa espezifiko batzuk Pertigarekin, eta gero teknikako entrenamendua osatuko dugu saltu batzuk eginez, 10 apoiota saltatuko dugu, beraz saiatuko gea teknikoki ondo ibiltzen, Venga, pasen ba. Hasieran Javi Egiazabalek hartu zuen pertikalari gazteak entrenatzeko ardura, baina iazko denboralditik Luis Arantzabal gazteak hartu zion erreleboa. Proiektu berria hau duela 2 urte esan bezala aurkeztu zian federakuntzak, ze Javik ezin zuen entrenatzaile bezala jarraitu, eta polita iruditzen zitzaidan Naroa Agirre, Jonkarla, Aitorrek komentatu bezala beste entrenatzaile batzuen irudia izan da, lan horrekin jarraitzea, uste nuen behar genuela hemen Gipuzkoan nolako errelebo antzeko bat, eta proiektua onartu nuen, eta gaur egun hemen ibiltzea, lan da lan. Bi talde ezberdinekin aritzen dira lanean, batetik hasi berriak eta bestetik errendimendu altuagoko kirolariak. Azken honetan, 6 neska-mutil elkartzen dira. Taldean gauden guztiak adinantzekoak daukagu, eta hori ere motivazio handia da. Talde oso garrantzitsua dela iruditzen zait, eta uste elkarrekin oso ondo lan egiten dugula. Beste proba guztik ia atletismokok aukera dago edo zintokitan egiteko, baina Pertigan ez da bakarrik etorri eta zapatilla batzukin eta zure gorputzakin dezakezula, behar da koltxoneta berezi bat, toki askotan ez da ona, behar dia Pertigak, ez bau ematen de oso garesti diala, eta ezin ditula edozein klubek erosi, eta hemen aukera eukitzeko ia nahi diteun Pertiga guztik erabilia izateko eta aukera oso polita da. Badaudela olako neskak, Naroa bezalakoak izan daitezkenak, badaude olako mutilak Duplantis bezalakoa edo bentsat antzekoa izan daitezkela. Pasillora sartu, ikustezu Pertiga hartu behar duzula. Listoia ikustezu koltxonetan jarrita hor nahiko altu.
Gogoekin joan bartzea aurrea eta mentalki oso prestatuta egon bartzea listoia saltatzeko. Pertiga saltatzeko azkarra, gimnastikoki ondo ibili bargea, fizikoki ere bai, eta lan guzti hori ondo eginez, benetan pertigaz disfrutatzen dugu. Hau ere asko amestea izango litzateke, baina Europako txapelketa batzuetan egotea ere asko gustatuko litzatekeela. Gazteak eta ameslariak dira, baina Pertika eskolaren helburu nagusia ez da soilik txapeldun handiak ateratzea, atletismoaren balioak ere transmititzea baizik. Baina ezin dugu ahaztu behar atletismoa askoz gehiago dela. Hau da, kirola ere osotasunez askoz gehiago da. Baloreak emate dizkigu, esfortzua erakusten digu, nolako lagunekin nola ibili balgean pistan, nolako mintzamena nola izan behar dugun kirolean ere erakusten digu. Eguneroko lan hori, eskolarekin aldi berean nolako lan egin behar duten kontuan hartu behar dugu. Eta nik uste bizitzako baloreak emate dizkizula kirolak eta bereziki atletismoak. Pertika eskolarena ibilbide berri baten hasiera baino ez da. Beste kirol batzuekin ere antzerako eskolak sortzea baita helburua. Hemendik gutxira, ondo ateratzen bada hau, esfortzua edo indarra jarriko ditugu mailuarengan, eta ondo ateratzen bada hasiko gara beste batekin. Adibidez, dago hor martxa atletikoa, ez guk izan dugu hemen Mikel Oriozola olimpiadetan egon dana, eta gaur egun Gipuzkoan 2 atleta daude martxa. Kate hori apurtzen bada, gero berriro hartzea zaila izango da. Kateak etenik izan ez dezan, lanean jarraituko du Gipuzkoako Atletismo Federazioak.